gaitu, bai, jarri gaitu ja, Jonek, eta, bueno, gaur ez dut dola pantailarik eta kompartituko, ze, hortako bigarren pantailarik zen dut, bablei, babla. Oso, no. Venga. Ba, bagoaz? Bai. Eta, benegaz, la barra kalapetan, lasai, lasai bili, teknoatriki flyin, Eta goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, aurkezpenean esan bezala sustatuko lagunak prest ditugu. Teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak ba, partekatzen dituzte, sustatu.eusen, eta guk hoietako batzuk aukeratu eta mentxe kontatzen ditugu. Irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Egun on, Luistxo? Egun on. Zer moduz? Bueno, ba... gaur beste bulego batean nago. Bale. Twitchetik ikusten edo YouTubeen ikusten gaituzten entzat, lenguan etxeko sukaldean. Bai. Eta gaur, beste proiektu batera, etorri gara zentro teknologiko batera, eta bueno, gelatxo batean, baina zuzenean gabe, tramparei gabe. Primeran, Luisio, bueno, eta gaurkorako beste albistetxo batzuk aukeratu ditugu, eta esan bezala ba, kontatuko ditugu. Bai, eta, bueno, bate, bai, gogorakizun bat, ba, Durangoko azoka azten dala gaur, eta gaurko lehenengo egun honetan, eta biharkoan dela atal digitala. Eta, bueno, hori ere horren kabia delako bitaragoaren berri ere eman genuen, baina, bueno, hori gogorakizun bat, sustatuko horrietan, eta Durangoko azokaren webunean ere aurkituko duzuela, interesatzen bat zaizue, horren egitaragoa. Hori da. Bueno, eta euskera, aipatuko dugu gaurko, esan dugu teknologia eta euskera. Bale, bai, zein gaia, zuk aukeratu, gidoia iratzi dugunetik, a ber, zein. Ba, adibidez, jendaurrean. Jendaurrean, hori da. Jendaurrean.eus, izeneko gauza bat sortu baita. Bueno, ikerketa proiektu bat... ikerketa, bueno, lanketa proiektu bat izan da, soziolinguistika klusterrak egin duen azken urteetan, eta emaitza aurkeztu da. Emaitza hori da, laburtuta, jendaurrean.eus webunean dago, jendaurrean izena dauka proiektuak, da, erakundeak euskaraz komunikatzeko gida. Vale. Eta daude, ba, hainbat, hainbat atal, prentzaurrekoak nola antolatu behar direnetik, edo adierazpen publikoak nola egan behar direnetik, norberaren irudi korporatiboa lantzera. Eta daude apartatu batzuk, bueno, guke laburtu duguna sustaturako, ba, agerpen teknologikoaren egin zer ikusia daukatenak. Eta bi olako hainbat puntuko zea daude, eta alor bat webgunei buruz, eta beste bat sare sozialei buruz. Morida. Eta, bueno, ba, zentzuzko puntu batzu, ba, nola egin, norberaren webgunea, komunikazioa hizkuntza batean bat nio gehiago tan baldin bada, eta hizkuntza horietako bat euskara bada, ezta? Eta, bueno, ba, laburtuko ditut, sustatu nere laburpen bat atera dugu, landuago eta ondo landua dago jendaurrean.eus webunea, baina bueno, puntu batzuk aipatuko ditugu, webunen ikuspegitik hasieratik diseinatu behar duzula eleanitza, hau da, ez duela balio, webune bat daukat hizkuntza baten eta beste batera itzuli testu batekin egin daiteke, baina webune batek egitura dauka azpitik, eta bueno, pues, ohar teknologiko importante bat, ez? Gomendatzen dute, Euskal Herriko erakundentzat .eus domino erabiltzea, URL-ak euskaraz idaztea, hau da, jendaurrean.eus/noticias, ez, jarri zazu, /albisteak. Gero, hizkuntza aldaketarekin ere, visualizazioan aldetik ere, presentzia emateko euskarari, lehenengo agerpena euskaraz izan dadila, webunearen, hau da, egun lehen hitz batera baldin bazoaz, ba, eta mengo erakunde bat baldin bada, mengo udal bat, lehen hitza euskaraz esan diezagula, horrek ere. Bueno, hori da, lehen hitza euskaraz da, ba, komunikazio aholku bat, beste alor batzuetan era agertzen dana, de jende aurrean honetan. No, pasaden euskararen nazioarte egunekon, ba, gehienak puntu hori izan, ez? Lehenengo hitz hori euskaraz izatearena.
Bai, hori da. Eta, bai, eta gero, ba, bueno, pues, itzulpenak eta egin behar dituzunean, euskarazko edukia, ba, bigarren itzulpen baten ondorio baldin bada, bitzat aldi berean programatu, ez euki erdarazko edukia eta zain euskarazkoa agertu dadin. Egintzazu lan, biak euki arte eta biak batera publikatzeko. Eta, esaten dute, gozatxo bat, da, eta itzulpen automatikoa erabili baldin baduzu horretarako, adierazteko. Ah, bale. Gomendio bat. Hori iztakiti inork egiten duen, Nik urte tezet. Baina, gomendio hor dago, eta kopi pegatu dugu. Eta, bueno, eta sare hori atal bat, esan dizkizu dugun hauek, eta gauza gehiago, dokumentua... konsulta gai dago interneten oso osorik, Eta sare sozialen kontuan bueno, zalantza bat egon daitekena, ba hor uzten dute. Eta da zera da. Kontu bakarra izan ala hizkuntza bakoitzeko kontu bat. Ba biak. segun ze interesatzen zaizun, Pentsatzen dut bueno, adibidez futbol klub ezagunek eta hola ba hizkuntzen araberakoa dauzkate. Euskal Herria. Eta ez gainera bakarrik gaztelania eta euskara, baizik eta beste erdara batzuetan ere bai, ez? Eta, bueno, eta kasua baldin bada kanala kanal bakar bat dela, eta orduan, bertan erderaz eta euskarazko bai. Edukiak ateratzen dituzula, hor, leheno esan duguna, itzulpenak edo mezu erredakzioa edukizazu bi bertsioak aldi berean, eta biak bota. Baina, kaso honetan, eta egia da, lehen hitza euskaraz izateko, egin behar duzuna da, lehen bizi gaztelerazko mezua bota, eta gero euskarazkoa. Ze, normalaren profiletan eta normalean azkerengo mezua agertzen dagoian. Bai. Eta orduan, euskarazkoa izan dadin lehen lengua. Bueno. Bueno, vale. Etxorak editxo bat, baina... bai, markatzen duna, hori da, diferentzia. Alako bat. Eta lehen hitza euskaraz ere, puntu bat arreta ditu diguna, eta kontutan izan hori, chatbot eta alakoak diseinatzeko orduan. Hombre, alako chatbot, hau da, makina batekin hitzeiteko aukera baldin balego, aipatzen dute alor honetan, ez dute egunen alorrean aipatzen bezik eta hemen, ez? Eta honen adibide gutxi batzuk egon dira, euskeraz, ningo goratzen ditudanak, eta ez oso praktikoak, baina, bueno, adimen artifizialaren kontu hauekin, iritsiko da, makinekin interakzio bat planteatzera, eta orduan, ba, kaixo, zer moduz, gomendatzen dute, horrela, txat horrek, horrela hitz egin diezagula, eta gero euskaraz jarraitu beharko. Bueno, uste dut, gomendioak ez direla idatzi bakarrik orain daukagunarekin, baizik eta, bueno, aurrera begira. Eta, bueno, ba, puntutxo bat hori ere. Bueno, ba, hori izan da, aurkezpena egin dutela, ba, agenda aurrean puntu eusela. Joan da, ostiralean edo orain dela sortxe egun, baina, bueno, prozesatu genuen, begiratu genuen zer dago hemen, hau xena barmenduko dugu. Osondo. Primeran, ba, hori xe lehenengo albistea, eta esan dugu euskararekin zer ikusia duten beste albistetxo batzuk ere baditugula, eta dragoi bola. Nik uste eta askoa ipatu izan dugula aurten ere, dragoi bola. Bai, ze urte horren bat izan zen, zenbat, hogeita mar, zenbat izan zen. Hogeita mar nik uste, eh? Utsi da zu gogoratzen. Nik uste eta hogeita mar, ze... Urrian izan zen. Nera dina da. Hogeita ma posturte. Hogeita ma posturte, ete baten... dragoi bola ematen hasi dela. Ba, bueno, ba, orain iritsi dan nobedadea da. Bueno, dragoi bola ezagutzen dugu euskaldunok, batez ere ETB-ri esker, ezta? Eta baina, hori, marrazki bizion japoniarri anime, esaten zaio.
Baina gehienak, espadira denak, anime gehienak oinarria komiki japoniarretan daukateak. Mm-hmm. Japoniako komiki kultura aberatxean, eta komiki horiek, asko jakingo duzuen bezala, dira manga. Bai. Mangak. Eta, orduan, ba, Dragoibola, Dragon Ball izeneko manga batean zeukan oinarria. Bai. Non Son Goku txiki bat, amasei komikitako bilduma batean bere abenturak bizi izan zituen. Mm-hmm. Ba, bueno, ba, orduan, 35 urte hori baino le atzera joan behar gara, nice. Laroiko hamarkadako despistatzen ari naiz, kontroletan Jon Lisek gure kontrolatzaile antzuolarrak erakutsi dit dragoi bola bat erakutsi dit eta gidoia puskatu dit. Bueno, berriro ere. Energia ematen aritzazu edo nasen aritzazu, ezakit edo kentzen, bai, bai. Bueno, a ber, zentratuko naiz. Bueno, orduan, eta hau, amasei liburuki hoiek, amasei komiki liburuko hoiek. Bilduma hoi, bai. Euskaratu inditu, lagun batek. Bueno. Xalba delako batek, hartu eta euskaratu ditu. Ta nola euskaratzen dira, edo nola itzultzen dira, ba, komiketako globoak ustu, jatorrizko mezutatik, ez dakit japoniera ote zegoenan, eta ba, euskarazko testuakin jarri, ezta? Halako, gainera erabiltzen dira letra tipo batzuko lapiskat eskuzkoaren zea daukaten normalean letra larrizko, baina eskuzko itxurako ez batekin, eta hala daude 16 ale horiek, eta igo dira Eusko Manga webunera. Ez Eusko Mangak dauka, jaba zeukan lehenagotik, euskaratutako voluntarioek, euskaratutako manga komikien zera, eta hor, ba, atal berri bat, derrepente, pum, 16 hauek, Dragoi Bola jatorrizkoarekin, eta, bueno, albiste zabaldu dute, etorriko diala urrengoak, eta okerrezpanago, Dragoi Bola zeta izan zela urrengo komiki sorta, telebistan ere uste dute alako garapen hori izan zuela anime telesailak, eta bueno, pues hoy ere etorri gomendia, hoy 25 liburuki gomendia, momentuz ez daude, baina bueno, beste, eta gainera oso lan interesgarria, Eusko Mangako hauek, ja bildumatxo bat badago, bisore batekin ikusi daitezke, komikiak, hau da, mugikorrez edo ordenagailuzoaz eta edo tablet batekin eta digitalki irakurritzak. Vale. Baina deskargarako ere badaude, ba norbaitek inprimaketa kompleksu samar bat egin nahiko balu, ba bueno, pues hor ere badaude. Lan honen legaltasunaz zalantza pixka bat badaukat, baina nik ez ditut salatuko, eta seguru nago gure entzule eta ikusleek ere ez dituztela salatuko Eusko Mangakoak eta voluntario ere, inondik ere. Mm-hmm. Eta bueno, pues hau ere ba, aurreko astean ikusi, eta bueno, pixkate prozesatu, ikusi pixkat nola da dilen, eta hori atera dugu sustatun. Bueno, ba hori xere, ikusgai albiste osoa eta link guztiak ba komiki hoietara iristeko, sustatun, ba edo bueno, joan zuzenean euskomanga.com da, Ez du betetzen jende aurrean ezarritako arau batzuk. Arau, bueno. Gomendioa, baina bueno, segurazki puntu eusa, baina lehena otik lanean dabiltzan batzuk izango dira. Bueno, eta saioa amaituko dugu, ba, mugikorrekin zer ikusia duen albiste batekin. Bai, altxa burua izeneko talde bat. Eusko Legebiltzarrera joan da, eta eskatu dio Hezkuntza Sailari ikastetxeetan telefono mugikorrak debekatzeko, bai, hala da. Mugikorrik gabeko arnazgune izan daitezela ikastetxeak. Nik zalantza ditut, debeku
teknologiko honek funtzionatuko lukeen eta beharrote den ere, baina bueno, esango dugu datorren bezala esango dizu. Ez hau Gipuzkoan sortu zen 2019an, hau da jala 5 urte bai badabiltza batzuk guraso talde batzuk batez ere honetan lanean. 2019an esan bezala eta aurten ba bueno, ba egin dituzte kontaktuak eta irailean halako koalizio edo edapen bat aurkeztu zuten Bizkaiko eta Arabako taldeekin ere bai. Eta esaten dute ba 6.000 familiaren ordezkari direla. Eta aurkezten da altxaburua, hau da altxaburua.eus, hau da .eus bat, teknologiaren erabilera egokia bultzatu nahi duten guraso taldeak direla. Eta pues hau da eskatzen dutena. Hemen ikastetxe bat Beasainen bai debekatuta duela mugikorrak izatea eta erabiltzea eta bai martxan bai. Duen dela pare bat lehengu ikastetetikan edo nik bai. Uste lehenak izan zirela o, orain dela bi, ez? Naiz ondo gogoratzen pues, ez asko azalduko ze ez nago ziur eta bueno, pues bai. Igual izan da altxaburua taldeak izan dugun bezala Gipuzkoan nola osatu dan, bai igual gurasoietako batzuk gertukoa dira hor Goierren ikastetxe honetatik eta hori hain zuzen ere ez dakit direktriz bat edo araua daukan jarrita hezkuntza sailak ikastetxeak erabaki dezaketela hori. Eurek. Bai. Baina altxaburua gehiago eskatzen du debeku bat ezartzea orokorra. Ez dakit hori aplikatuko litzaioken bakarrik sare publikoko bigarren hezkuntzako ikastetxei edo guztiei. Baina, bueno, pixkat ambiziosoa iruditzen zait eta zea. Eta, bueno, orduan, pues, sarriko bueno. Etorko hori. Bueno, kontua da, joan den astean ere, Espainiako hezkuntza ministerioak alako, bueno, haiek ere enkargatu zuten alako adituen txosten bat eta etorri da, eta baita ere da, hola, nerabeak mugikorrekin. Debeku zalea dela, bueno, atzo irekin nuen, eta idatziko du, ikusiko duitu Espainiako adituen alko zer diren, eta torriko da beste artikulu bat, orain abenduan bertan. Baina, bueno, en fin, esatea gatik, ez dute bakarrik hori eskatzen, Bueno, gure zuzendarik jarri digu, kontua da ikastetxeak erabaki hori hartzean ez daukala babes legalik, eta gero babes hori hezkuntza sailak ematen nahi da. Hori jarri digu gure zuzendarik. Bueno, pues hori, ematen du, norbaitek egiten badu, ba, hezkuntza sailak ez duela atzera botatzen, ez, erabaki hori ere. Bueno, baina kontua da nahi dutela orokortu, guraso hauek, ez? Eta gero, bueno, beste adibide batzuk ere badituzte, ez dutenak horren beste zerikusirik hezkuntza egiturekin, baina, bueno, altxaburuaren webunetik atalata, irakurriko izkizuet pare bat, semea labei interneterako sarrera duten gailuak ematea atzeratzea. Bueno, ez dakit zein dana adin egokia, baina itxura denez atzeratzea eskatzen badute, ba, ikosuko dute goizegi, aurrak txikiegi direla, ematen dizkiegula pantaila, eta, bueno, pues, hori, atzeratzea. Ze urte da egoki, bez ez dakit. Eta gero, helduak eta beste puntu bat, irakurriko dute literalki, helduak eta semea labak erabilera egokian trebatzea, familiako erabileran eredu izan eta kontzientzia saretzea. Bueno, zauek ez dira, esan dezagun, hezkuntza sailaren esku dauden gauzak, baizik eta familian landu beharrekoak, ez da? Bai, gero ere, esaten da, gurasoek eredu izan behar direla, gero, nik uste gaur egun egiten dugun erabilera, ez dakit zurea, Luistxo, baino, mugikorrak esaten dizu zenbat erabiltzen duzun mugikorra? Esaten dit, baina nik ez dut entzuten. Ah, bale. Datua hor dago, baina ez dut konsultatzen. Baina, bueno, ulertze dizut, kontua da, a ber, eredu gara? Ez.
Zu Instagramista, zu. Anaitze. Zeite zu loktoki toksiko horreta. Instagram eta WhatsApp, Luis, biak. WhatsApp, zena horken duko dugu WhatsApp. Pintzen gara. Pintzen gara. Ba, zenbat, ordu, claro. Guk esagu... Guk esan behar dugu, amabost urteko, nik ondo erabiltzen dut, eta ikasi. Bueno, ni interneteko aditu alako aura bat dugu, baina... Guk aitzaki edaukeu gure lan adala, ez? Eta lanerako behar dugula, aitzaki hori dugu, ez? Bai, bueno, nik hasi ditut batzuk, ja pasatu dira nire semeak nera betik, eta... Ondo hasi ditut, ez dakit. Bueno, ikasketa eta lan teknologikotan ikuste ditut, eta... Trebakuntza azkar batek kalte horretan ez diela egin esango nuke. Bueno. Ez da bai da interesgarri bat. Bai. Ez da bai interesgarri bat. Eta esan bezala, Espainiako txosten hori ontsa iritsi da. Azte honetan. Aztertu eta... Horretaz ere iritsi egingo dugu, urrengo baten, segure. Oso, no, Luis Txo. Bueno, ez duzu esan, eh? Ea lortzen dugu aurten esatea zenbat erabiltzen duzun mugikorra, Luis Txo. Ez du behiratu nahi. Zutako. Zutako, behiratu zu, eta esan zu. Nik badakit. Ah, bale. Baurrengo dago. Nik esango ez dut, bost ordu media. Bost ordu media mugikorari begira? Bai. Eta ezagutzen ditut, zazpitik gora... Bueno, ez kera kain nagusiko azaren, bestela altxaburuakoek... Baina, bai, bai. Eta nire adineko media horretan edo gehiago ere. Bara. Baina, bizi gara. Beste gai bat, oza, beste saio bat egin dezakegu horren inguruan. Luztxo. Bai, baina ez hola flagelatzeko, ez? Baina, nortzak diren bezala esateko. Ba, oida. Guk gaitzak edaukeu, nik esate dut beti, ba, kazetaria naiz, eta... Hori, haizu zen. Lanerako. Behartuta zaude. Eskerrik asko, Luistxo, eta urrengo erarte. Bai, agur. Agur.